Dantxarinean Landibar Benta eta Benta Peio. Merkatal zentro erosoak guztiz ornitua. Moda guztietako denda espezializatuak aurkituko dituzu bertan. Moda eta osagarrietan aukera zabalak, heldu, ume, zein gazteentzako eta estilo mota guztientzako ere. Hau dena etxetik hurbil. Landibar Benta, Benta Peio. Arizkunen ordoki poligonoan Baztandarra kooperatiba. Pensu irinen fabrikazioa, pensu granulatuen eta mezkla idorren salmentan. Burdindegi materiala, aziendantzako botikak. Gasoila A eta beren salmentan. Baztandarra kooperatiban hurbileko zerbitzua. Simon Taska zumbilan duzu. Gosariak, bokatak, platerak, pintxoak, kaxuelak, eramateko pizza beroak, nahi duzun hori eska dezakezu Simon Taskan, giro herritarrean. Simon Taska zumbilan duzu Amakontxa gasolindegiaren ondoan. Gogoratu, Amakontxa gasolindegian denda ere badugula. Bidaierako naiz etxerako behar dituzun jakiak eta autoaren mantenimendurako gaiak aurkituko dituzu, aparkatzeko inolako arazorik gabe. Erregai banatzaileak ere bagara. Eguneroko zerbitzua, etxean goxo-goxo egon zaitezen. Deik aitzazu. Simon Taska, Amakontxa gasolindegian. Esperientzia eta berrikuntza. Zatoz gu dastatzera.